Esaten dana, Errusia ari dela Ukraina edo Donbass erabiltzen bere eskumakila edo txotxongiloa bezala otani mine egiteko, pues besteak ja, eta Estatu Batuak ari dira Europa erabiltzen Errusiaren kontrako borrokan, eta pagatuko dutenak europarrak izango dira. Errusiak dudarik gabe zei da pagatzen. Orduan, hori izango da edo ez dakit, baina pista interesantea dira, merezi dutenak kontu den eukitzea.